Berriro atzalde ondo ongi etorri. Urte bat pasatu da, 200 urtetik pasatu gara, 200 urte bat, izatera. Eta, iaz antolatu genituen zenbait ekintza, guk bakarrik ez, beste elkarte mordo batek ere bai, eta aurten ere zenbait ekitaldi antolatu ditugu, eta hitzaldi hau da, izuzen lehenengoa. Hemen ere ondoan duzuena, ezagutzen duzue, Iñaki Gaina, historialaria, eta berak aurkezpen beharrik ez du. Liburu bat baino gehiago idatzi ditu, bai euskeraz, bai gazteleraz, gai honen inguruan, eta polemika ere eragin dute. Normala da bezala ikuspegi diferenteak daudelako gai honen inguruan, eta pentsatzen dut anontzako aberasgarria dela ikuspegi diferente horiek ezagutzeko aukera izatea. Iaz burutu ziren ekintza mordo bat, eta horien artean erakunde, Donostiako erakunde mordo batek egin txatu zituen, prestatu zituen, ekintza edo jarduera horiek, eta horien artean udalak antolatutako zenbait ekintza ere bai. Hau da, ez elkarte bakarrik, udalak berak ere, papel importantea jokatu zuen, eta guk euki genuen eta aurten ere euki dugun laguntza, guk antolatu genituen ekitaldi hauetan, udalari eskerrak eman behar dizkiogu, eta udalari eskerrak emateaz gain, baita ere eskerrak eman behar dizkiogu, San Telmoko museo honi, baimena mandigulako eta aukera mandigulako areto ederra behitzeko. Iaz, esan dugun bezala, erakunde mordo batek parte hartu zuen, eta ikuspegi sarraskiaren inguruan ikuspegi diferenteak azaldu ziren, eta gu uste dugu aberasgarria dela, horien kontrastea egitea, eta ikustea, batzuek modu batera eta beste modu batera interpretatzen dute, eta hori ona dela pentsatzen dugu, hiritarrok izan dezagun irizpide bat, aberatza, objektiboa edo, ez dakit esan daiteken objektiboa. Guk esaten duguna, eta orain dela 3 urte edo sortu ginenetik, manifesto bat egin genuen, eta manifesto hori sinatu genuen, eta atxikimendua eman genio manifesto hori, eta 3 urte pasata gero jarraitzen dugu manifesto hori egokia dela azaltzen. Eta hor, guk erabili dugun hipotesi nagusiena, edo gure, hori da, gure tesi nagusiena, edo, izango litzateke, hemen sarraski bat egon zela, eta herritar arrunten kontrako sarraski bat egin zela, eta hori egin zutenak aliatuak deiturikoak izan zirela, eta pentsatzen dugu, gaur egungo munduari begiratzen badiogu, gaur egun ere, 1813an, Gernikan, 1917an, eta gaur egun, Gazan, Sirian, edo Kurdistanen, edo Iraken, edo Afrikako zenbait herrialdetan, edo Ukrainian gertatzen ari direnak, hildo bereziken doazela, hau da, jende zibilaren kontrako sarraskiak egiten jarraitzen dutela, eta gu horren kontra gaude, horren kontra azaldu ginen hasieratik, eta horren kontra jarraituko dugu, salaketa egiten hori ez dugula onartzen. Eta horregatik, hemen gertatu zena, 1818an, batez ere testigantzetan, oinarritzen dugu gure diskursoa, edo gure defenditzen dugun ikuspuntua. Besterik gabe, esan aurten prestatu ditugun gauzen artean, gaurko hitzaldia, gero, otamarrean, hau da larun batean bihar ezetzi egingo dugu plaza berrian, konstituzio plazan, plaza berrian, zer dira reivindikatzen dugu izen hori,
eta hor izango da arratsaldeko iluntzeko 9:00, ez da izango iaz bezalako konposoa, xumeago izango da, eta horretara ere konbidatzen zaituztegu, eta gero, ez da fijatu zareten igual zuetako batzuk ikusiko zuten jada, jarri dugu hor San Juan kalean, San Vicente Elizaren aurrean, errejaietan jarri dugu, erakusketa ibiltaria deitzen dioguna, panel batzu dira eta historia kronologikoki kontatzen du gure ikuspegitik. Eta hori ere, gaur bezala datozen egun hauetan ere jarriko dugu. Eta gero, datorren larun batean 8, irailaren 6, iaz egin genuen piratekin batera egin genuen urguletik jatxiera, horren antzeko zerbait egin nahi dugu, eta hori aurten hasi nahi dugu Santa Maria Elizaren ondoan, Elbidea Zipitrian kaletik hasi, eta kainonetako hor emakumeari dagoen monumentua horri inguruan, egingo dugu, bertso batzuk eta kantatuko ditugu, eta ekitaldi bat izango da, hori 6. Eta hori da, gutxi gora bera guk antolatu duguna aurtengorako. Eta azkenik esan hemen, hor kanpoan, mai bat jarri dugula, berri paperekin, komikiarekin, eta gero udalak iaz atera zituen testigantzen liburuak, agortu egin dira eta gehiago ekarritugu, eta baita Zubieta bat ere, beraz horiek gero bukatzen denean edo eskuratu nahi behar dituzue, agortzen ez diren bitartean, hor izango dituzue. Eta nik besterik ez, Iñaki utziko dut hemen hitz egiteko. Beste behin Donostiak jasan duen sarraski handiaren atarian aurkitzen gara, eta beste behin azken urtetan egin den bezala herri ekimen baten bidez. Hemen biltzen gera hortaz hitz egiteko. Ez da nire estiloa, baina behingoz itzaliaren gidoi zehatzak prestatu dut irakurtzeko modukoa. Azken urtetan enborratik adarretara heldu naizelako, eta batzuetan adarretan gelditu eta nahiko itzaldi nire ustez kaotikoak izan dira. Informazio ugari, adarretan aipatu dudan bezala, adarretan gelditu eta gero enborrara itzultzeko arazoak. Beraz, errepika ez dadin idatzi egin ditut nire gogoetak. Gero ikusiko dute jarraipen bat ematen dizkiodan gogoeta hori. Aurtengo gai jartzaileak Donostia Zutan elkarteak gaia ipini du, testigantzak, zergatik jaso zituen udalak testigantzak, zergatik eskutuan, zergatik garantzia duten, en fin, galdera batzuk, galdera gehiegi edo behintzat galdera esko. Aldez aurretik aipatu, 3 zatitan banatuko ditu dela hitzaldean, zalantza ugari nituen, zerbait berria egin nahi nuen eta zerbait berria egiteko hainbeste urtetan gai berdinaz hitz egiten nahiko zaila da, ez. Formato bat prestatu nuen, baina agian beste urterako utziko genuen, Plutarkoren bizitza paraleloak, eta hortan konparatu berzio ezberdinak eta baina aipatu dudan bezala momentuz hotzgailuan utziet eta agian beste urterako. Eta, aipatu dudan bezala, 3 zatitan banatu dute hitzaldia, lehenengo herri ekimenaz, edo herri ekimen baten bidez eztabaidarako egindako ekarpenak. Bigarrena lekukotasunen inguruan zenbait gogoetak, eta 3. izango litzake nire ekarpen xumea, ez. Folio bateko idatzi bat, hori bai, hortaz, zuzenki edo zuzenean irakurriko dudan folio bat, aurreko insomnio gau batean ateratako gogoeta bat, 1813ko biktimaz. Lehenengo biak euskeraz,
tarte batzuk eta zita batzuk gaztelaniaz, jatorrizko hizkuntza delako, eta azkena hirugarrena erderaz. Bueno, digo que voy a dividir la charla en 3 partes, las 2 primeras en euskera y la última en castellano. Astear, bueno. Zehatz mehatz, hiru galdera dira gutxienez afitxetan azaldu direnak, eta Twitterreko erantzunak balira, nire erantzunak aldez aurretik zabalduko dizkizuet. Lehenengo galdera zen, zergatik egin zituen testigantzak udalak, Twitterreko erantzuna izango litzake, Espainiak, ez dakiten da 50 letra baditu, bai, orkun baiten. Espainiak, nire erantzuna izango litzake, Espainiak eta Inglaterrak ukatzen zuten egia azalaratzeko, zabaltzeko. Egia berreskuratzeko eta bide batez gezurra azalatzeko. Bigarrena, zer dira 1813ko testigantzak, eta erantzuna izango litzake, epaile baten aurrean Donostiako 79 bizilagunek, tartean 2 emakume, sarraskiari buruz egindako adierazpenak. Eta 3. galdera, zergatiek testigantzak mantendu dira eskutuan, eskutuan baina goiago alboratuak esango nukenik ez. Bat egiten ez zutelako egia ofizialarekin. Bueno, pentsatuko duzue galdera hauei erantzun ezkero akabo hitzaldia eta horrela izango litzake formatu horretan, Twitterreko formatuan, baina hau aipatu dizuedan bezala beste formato bat delako, hitzaldia zuzen, 51 minutu espero eta aguantatuko duzuela. Horregatik eskerrak eman nahi dizkizuet, meritua dezue inbeste urtetan, zintzo eta puntual, gai berdina entzuteko gaitasuna azaltzen duzuelako. Eskerrik asko, benetan. Nire txapa gainera bosgarrena jarraian izango litzake, Wikipediaren arabera, eta geroago arituko naiz horretaz. Beraz, meritu gehiago. Bueno, zaila da, inbeste urteen ondoren zerbait berria esatera, eta niri behintzat zaila egiten zait berritasunak aurkitu. Ez dizuet esango dena esan da gola, baina bai ordea bakoitzaren ikuspegiak nola baiteko sendotasuna duela, bai zuena, bai nire sendotasuna interpretatzeko gertatutakoa, eta sendotasuna ulertzeko testinguiroaren laguntzaz ulertzeko garaiko egoera, ez da gutxi, zerbait da ez. Hala ere beti dago ikasteko aukera, eta nik zuekin eta bereziki Donostia Zutan elkarteak egindako ahalegin eta ekimenekin asko ikasi dut. Herri ekimenek historian eta memorian duten eraginaz bereziki. Goazen puntu honetatik abiatzen. Gogoratzen dut, orain dela gutxi arte, 1813az hitz egiten zenean, izen ponposoaz hitz egiten zala. Denok edo gutxienez gehienok ezagutzen genitun urte madarikatu horrekin lotutako izen potologiek ez. Wellington dukea, Gazteluko inglesen kanposantua, lehenengo karlistadakoa izan arren, Alaba generalaren ibilbidea, Castaños generalaren ospea, Espainiako ondia, Godoy, Napoleón, Manuel Rey, Tomás Graham eta barrez. Eta izenburuak ere ezagutzen genitun, Donostiako setioa, Napoleonen garaiko gerrateak, hori gure garaian edo kanpoan esaten dutez, hemen etxean zioten bezala Espainia independentziaren aldeko gerraz. Militarraren arteko talka, aliantzak eta bar. Ikuspegi militarra erabat. Egun berean, antzerki baliz militarrak Donostia okupatzen zuten, bai garaileak, baita galtzaileak ere. Gonzal Mendibil eta Sebarriren abestiaren aretik esan nahi abera. Eta Donostiako gizarte ikusle.
Izen horien gainetik Bretxa izenaren oroimena eta gutxi gehiago. Camino liburutegi ilun batetik hasi zineten bide berri bat eraikitzen gaur daino. Eta egun, esaterako, badakigu Miguel Gogortza eta Antonio Bengoetxe alkateak izugarrizko esfortzuak aleginak egin zituztela, egia zabaltzeko, lekukotasunak jaso zituztela, jakin badakigu edo badakigula Jose Pasaman Camino mediku jartzuarra tifusaren aurkako borroka itzela zuzendu zuela, edo Vicente Etxegarai pregolarien bertsoak atzeman ditugu, eta 79 bizilagunen testigantzak zabaldu direla, euskaratuak ere. Ez genuen aldez aurretik hori ezagutzen, noski baietz, baina adituen esku zegoen, zientzia bateko adar bat balitz. Eta hene ustez ezen horrela izan behar. Zer egin du herri ekimen horrek, erantzunak ere baditut nire iritzi zuentzat, oso laborrak. Ez dira Twitterreko formatokoak, baina antzekoak. Ekimen horrek egin duena lehenengo urratza izango litzake gizartaratu egin duela gaia, adituen eskuetatik gizarte eskuetara zabalduz. Bigarrena, horrek sortu du ibilbide bat. Aditu batzuen esku dagoen historiarloa memoriaz bihurtu da, herri memoriaz, eta historia eta memoria ez dira berdinak, hori denok dakigu. Eztabaida luze izan daiteke, baina hori beste baterako izango litzake. Hirugarrena izango litzake, interpretazio ofizialaren pisua, alde belikoak, generalaren izenak eta zalantzan jarri ditula. Zalantzan, ez dut esan aldatu egin ditula, baina zalantzan bitzat jarri ditula. Laugarren eragina izango litzake, kaltetutako ahotsa eta garrantzia goraipatuz 1813 buruz beste ikuspegi bat zabaldu egin dela, ez? Lehen aipatu dudan bezala, gizartaratu egin dela. Bosgarrena horrek astindu egin du gaia eta eztabaida piztu du. Eztabaida zikina dio Wikipediak. Berak edo artikulua egin duena jakingo du zergatia. Nik dakidanez, Donostia Zutan elkarteak ez du eztabaida hori sortu. Eztabaida Wikipediak aipatzen du eztabaida zikina. Hortaz arikonez gero. Eta seigarrena espalak sartu ditu kontakizun ofizialean. Eta horrek astoratu egin ditu kontakizun ofizialearen atzean dauden egileen jarrerak. Oso nabarmen. Eta nire ustez bi ondorioak sortuz. Lehena, kontakizun ofiziala ez da orain dela 20 urtekoa. Biztan da, niretzako biztan da ez. Aldatu egin da. Askoz pluralagoa da. Anitza ez. Adibidea jartzarren, iazko abuztuaren 31ko Diario Baskoko portada ez litzateke izango berdina orain dela 30 urte. Ez da orain dela 10 urte ere. Picasso margotutako Gernika koadraren ikurra Donostiako biktimekin lotzen zuen Diario Baskoko. Goratzen bazarete. Eta hori zen, hain zuzen, herri ekimen batek lotzen duena. Ikurra eta loturan ikusten dut herri ekimen horrek egin zuela. Bigarren ondorioaz pixka bat gehiago luzatuko naiz. Astoratu egin direla kontakizun ofiziala egiten dutenek esan dut, oso esaldi pomposoa edo gogorra, baina netzako egia da ez. Bertan bi taldea aurki daitezke. Talde lokala, euren esparrua defenditzen dutenek, bakarrik edo bakarrak balira. Eta bigarrena orokorra dena. Garai bateko Espainia una grande libreren jarraitzaileak. Egun Euskal Herria ez dela existitzen, beraz gatazka bat
Ez dagoela kontakizun bakarrekoa, pensamendu bakarrekoa, garaileak eta galtzaileen diskursoa zabaltzen dutenak, en fin, aski ezagunak ere. Lehenengo talde horretarako protagonistak, lokalak, aski ezagunak dira, hemen egon dira, ez dakit gaur egun ere hemen aurkitzen dira, baina beste batzutan ere gure artean egon dira. Euren diskursoa simplea izan arren badu egitura bat. Ohiko baloren defentsa numantinoa. Militarismoa eta izen handien goraipapena. Ezer berririk. Ezin dira ikutu, ezin da astindu Espainiako historia handia, tartean Castaños generalaren izenaren defentsa berriz numantinoa, eta bide batez Castaños nortasun politikoa zalantzan jartzen dugunoaren demonizazioa. Iazko Navarraldek hemen bertan egindako bideoaren solasaldian parte hartu zuten, zuen aulkietatikan, eta nahiko berotuak, zuetako batzuek goratuko dezutenez. Talde horren partaide bat nik ez nuen ezagutzen, imaian nengoen, ez nuen ezagutzen. Geroago ekitaldi horren irteran ezagutu nuen patioan, eta hitz gogorra bota zizkidan. Jose Manuel Alamán Zitoler Zaragozarra, egun Espainiak Gipuzkoan duen defentsa delegazioaren burua, ulertzeko gure garaiko Gipuzkoako gobernadore militarra. Udalak iaz Zubietan antolatu zuten ekitaldian militarrez jantzita eta dominaz lepo azaldu zena. Horrekin batera karrerako bi historialari, Carlos Relova eta Álvaro Aragón, lehengoa Bozentoko egunkari bateko blogeroa, Diario Gipuzkoakoa, eta Donostia Zutan elkartearen aurkako aktivista sutsua. Jose Manuel Alamanen laguntzaile zibila. Profesionala, haren hitzetan ez ordeagu bezalakoa afizionatua. Barkatu luzapena, baina Relovak idatzitako testu honetan laburbiltzen dira astakeri horiek lehen hitz gogorra bota ditudanez, orduan argudioak bota boiarko nituzkez. Bortzaketaz idatzi zuen Relovak, El Diario Baskon, bortzatzaileaz, hobeto esan da. Duermen junto a ellas como si se tratase de sus esposas o de sus amantes, las mismas que quizás llevaban años sin ver, años de embrutecimiento en medio de una guerra devastadora, en ocasiones sin cuartel, que los había reducido a ese estado más o menos bestial en el que aún queda ese destello de humanidad, reflejado en esa repelente búsqueda de afecto en mujeres a las que acababan de tener a la fuerza. Arida izketan bortzatzaileaz. Como vemos, las lecturas sesgadas y apresuradas en determinados documentos llevan a error a la hora de calibrar correctamente lo que pudo pasar en determinadas coordenadas de tiempo y espacio. Gure interpretazioaren aurkako esaldi gogorra. Lekuko testigantzen balioak zalantzan jartzen ditu Relovak. Bortzatzaileen bihotza eta egoera kontutan ez degulako izan. Segitzen du. En definitiva, para el historiador y para los lectores de historia deberían ser tan importantes los desgarradores sufrimientos de las víctimas como el estado de desquiciamiento personal que los genera. Todo lo demás debe ser descartado. Guk edo bilgune feministak egin duen irakurketa, como simple y pura visceralidad que además de no ser válida como conocimiento histórico, beraiek profesionala, gu berriz afizionatuak, en el peor de los casos sirva para generar y justificar más violencia de signo contrario. Demokratak eta violentoak diskursoa Jose Azurmendik aztertu zuenak, esango lukeen hildotik. Bueno, Álvaro Aragoneri buruz bi aipamen txiki, herri ekimenen aurka zutan jarri zenean norbaitek leporatu zion, nik esaterako Arantzadi zientzia elkartean lan egiten nuela, eta areren antzuna idatzia gainera zera izan zen. Arantzadi es el refugio de los mediocres. Zein da el refugio de los brillantes, esango nukenik, galdetuko nukenik, Espainiako Historia Akademia, doktore, rektore eta historiadore handien gunea, titulos behintzat hori
horiek dira brillanteak. Diccionario Gráfico de España idatzi zutenek, 20. mendia frankismoaren apologia besterik ezana. Bueno, bigarrena oso bitxia da, eta sarean aurki dezakezute. Klikatu euskarazko Wikipedian Castaños hitza. Euskaraz, harrigarria. Eta ez naiz hortaz luzatuko, aukera dezutelako. Nire uste apalean, frenopatiko batean egindako testua da. Asmakizun ugari, gezurra galantak eta betiko diskurtsua. Jakitunak eta memeloak. Bueno, bigarren taldea azken orduka izan da. Espainiako barne ministroaren inguruan ibilitako zenbaitkidea azaldu ziren. Rogelio Alonso zuzentzen duen historiadoren taldean egungo kontakizuna Alderdi Popularrek markatutako hildotik dijoana. Ez dira eztabaidan parte hartu, ez dira kalera jetxi, eta horien artean Luis Castel, herri ekimen aurkako protagonista nagusia. Ez gaitu ezagutzen, nahiz eta nire irakaslea izan. Baina, berdin zaio. Gidoia horre idatzita dago. Bi talde horien kideak erabateko militanteak dira, espainoltasunaren militanteak hain zuzen. Guri ordea abertzaleak eta euskaltzaleak izatea leporatzen digute. Abizen pejoratiboa balitz edo balira. Patetikoa da, baina ohituta gaude. Beraz, laburbilduz eta atal honekin amaitzeko herri ekimenaren ekarpenak eman dituen frutuak 1813 oroimenaren inguruan. Nire uste palean. Lehenengoak gizartengana gerturatu egin duela aditu eta edo profesionalesku zegoen gaia. Bigarrena profesional horien lotxak azalaratu egin ditu. Hirugarrena, mito ezberdinak ezbaian jarri ditu. Ezagutzen ditugunak eta baita sakondu egin behar direnak ere. Laugarren ekarpen bat izango litzake desmilitarizatu egin duela gaia. Desmilitarizatu neurri batean. Jakin izan degunez, esaterako, Donostia erasotu zuten bataioiaren ondorengoak Donostian egon dira, edo egon ziren igazez, egungo militarraren esku, bai Loiolan eta bai Arakan. Bosgarrena bide batez gizarte zibilaren protagonismoa berreskuratu egin du. Saiatu bintzat, eta hortan, genero irakurketa berria sortu, edo hobeto esan da, lehenengo genero irakurketa bat bultzatu egin du. Beraz, pioneroa izan da hortan. Hau da, buruan nituen gogoeta batzuk eta bota nahi nituenak. Bigarrena, gaiari helduz, lekukotasunak, gaurko hitzaldiaren lekukotasunen inguruan egon zitezken kontuak aipatzeko. Labur, epaile batek Juan Pedro Arizpe izenekoak 79 testigantzak jaso zituen sarraskiaren ondoren. Guztiak daude bai euskeraz bai gaztelaniaz, sarean, interneten, hor kanpoan uzten dute liburu batzuk ere jarri dituzuela, beraz irakurtzeko aukera asko daude eta benetan nik usten dut merezi duela. Gizonezko guztiak dira, bi izan ezik. Xavier Antonia Fernández, bortxaketak salatu zituena, eta Juana Francisca Arsoa bilutzik jarri zuten soldaduek. Bortxatu zuten, da nere galdera, berak ez du salatzen, baliteke. Donostia, Pasaia, Orereta, Tolosa eta Zarauzko udalek bultzatu zituzten testiguen agerraldia. Batzuk itzultzaileak behar izan zituzten, euskaldun elebakarrak baitziren. Abia puntuei helduz, zergatik lekukotasunaren testigantza jaso. Niritzia helaraziko dizuet. Hiru
kontu izan daitezke arlo horretan, ez? Lehenengo zergatiari erantzunez, lehenengoa bakalte ekonomiko ugari jasan zuen Donostiak. Konbentzio gerratik herrialdea Gipuzkoan zuzen, kiebran zegoen, eta bide horretatik eta bestetik galdutukoaren apurtxo bat berreskuratzen saiatu zen hiria. Bigarren bat, benetako aliatuak baziren, zergatik zuntzitu zuten hiria. Neurri batean testigantzak ezbaiarako ekarpenak dira. Eta hirugarrena eta importantena, garrantzitsuana, sarraskiaren kasioari aurre egiteko. Behin baino gehiagotan Donostia zutan elkartea konparaketain. Gernika eta Donostiaren lehen Jesusek esan duen bezala, ez? Donostiaren txikizioarekin. Bata 1937koa, bestea 1983koa. Aldea dago noski, biztan da, baina eskutatzeko erabilitako metodoa oso zarra da berdintxua. Lesakan zegoen Wellington haren armada Donostian suntzitu zuenean eta zera idatzi zuen. Estoy igualmente informado de que la guarnición francesa, luego que vieron que no podían defender la brecha, pegaron fuego a la ciudad y que de resultas provinieron los excesos consiguientes y desagradables a estas circunstancias que por más que se hace no se puede remediar. Estoy igualmente informado que la guarnición francesa, argita garbi esaten du ez. Ondoren, Espainiako eta Inglaterrako komunikabide batzuek Wellingtonek esandakoa zabaldu zuten. Donostia frantsesek erra zutela. Gernikan gertatuko zen bezala, gorriek eta separatistek erra zuten Gernika eta ez ordea naziek. Espainian berehala zabaldu zuen leloa, merezitako mendekoa. Donostia Frantziaren aldeko hiria zelako. Udala berriz ezetz, aliatuek suntzitu zutela hiria. Eta Wellington arroputza ez. Me es muy sensible no poder ser de utilidad alguna a la ciudad de San Sebastián. El curso de las operaciones de la guerra hizo necesario el que la expresada plaza fuese atacada para echar al enemigo del territorio español. Y fue para mí un asunto de mayor sentimiento ver que el enemigo la destruyó para su antojo. Deseo vivamente que no me hagan nuevas representaciones acerca de ella, ni tener motivo para escribir de este asunto. Eta alaba generala ere testigantzaren aurka. Si ustedes van a hacer caso de hablillas y de dichos de gentes que no tienen mando ni influjo alguno con que puedan tenerlo, tendrán ustedes mucho que hacer con solo oír tales cuentos. Testigancios. Son dichos de gentes que nada saben y que no deben llamar la atención de ustedes, bien persuadidos de que Lord Wellington, en quien se dan las manos todas las cualidades militares, no pierde medio ni circunstancia alguna a favor de la plaza de San Sebastián y de sus desgraciados habitantes. Eta Richard Ford, nik miristen nuen Richard Ford, Espainian egindako bidai bati buruzko liburu zoragarriak bazituelako. Espainian, Kordoban edo Sevillan okeres banago edo Granadan bizizalako. Richard Ford idazle britaniarrak idatzi zuen 30 urteen ondoren, zuntxuketa eta 30 urte honen ondoren. Un cierto conde acusó a nuestros oficiales, britaner oficialei, de haber incendiado deliberadamente la ciudad porque comerciaba con Francia. Como si este miserable y mendicante puerto vasco pudiera despertar la envidia de los amos del comercio mundial. Bueno, hortikan aurrera Richard Ford gorrotatzen dut benetan. Este caballero, segitzen zuen Forrek, pidió a continuación a los españoles que se vengaran por sí mismos, pero por duro que pueda ser el vasco cuando forja su propio hierro, pocos le ganan en forjar sus propias mentiras, ya sea en favor propio o en favor de los demás. Beraz, 30 urte pasa ondoren oraindikan britainiarrek mantentzen zuten frantsesek Donostia erre zutela. Eta gezurrak, garaiko euskaldunek gezurrak zabaltzen zituztela, gogorra, iraingarria. La Gaceta de Madridek, egungo boletin ofiziala, balitz edo,
idatze zuen. De San Sebastián no quedará la memoria de donde estuvo sitiada. Eta Narrative of the Peninsular Warren liburuak Late Hay idatzi zuen. Nunca en los anales de la guerra hubo caso de más completo aniquilamiento que el de San Sebastián. Eta 120 urte beranduago, Stier, elgorafikarrak, kasetaria, Gernikako bombardeakete buruz idatzi zuen. La destrucción de Guernica no solo fue espectáculo horrible para los que la presenciaron, fue además el objeto de la más gigantesca y absurda mentira que jamás escucharon oídos cristianos desde que Ananías fue conducido con los pies por delante en horda ardiente. Eta Baldomeroan abitarte zuetako batzuek jakingo dizute udal artziboko arduraduna izan zala, aurkitu zuen 1813 buruz egindako irakurketa azkarra. No hay ejemplar en la historia de catástrofe semejante, pues aunque las últimas que pueden compararse con la destrucción de San Sebastián son las de Troya por los griegos y la de Jerusalén por los romanos, no tienen la circunstancia casi increíble de haber causado la de San Sebastián los que se llaman amigos y aliados de una nación a la que pertenecía esta ciudad, que fue desgraciada y digna, por cierto, de mejor suerte. Horregatik, hain zuzen, testigantzak. Horregatik lekukotasunak. Egia zabaltzeko. Geroztik, alboko kalteak balira kudeatu dira Donostian egindako sarraskiak, eta egun badakigu, Jesusek esan duen bezala, alboko kalteak badira barkatuak daudela. Iraken, Sirian, Palestinan, guztiak dira alboko kalteak. Hala zion Wellingtonek alboko kaltei buruz. He visto con dolor la quema y ruina de San Sebastián, cuyas desgracias deben atribuirse a la causa que han producido a España tantos y tan repetidos males. El bien general exigía que la plaza fuera atacada y quemada, y en los esfuerzos que al efecto se hicieron, se pegó fuego a la ciudad, resultando los males y desgracias que ustedes indican lo que no pudo reflexionarse sin más que los males parciales que han ocurrido disminuyan en gran manera las satisfacciones que ha proporcionado la rendición de la plaza de San Sebastián. Males parciales no pueden disminuir en gran manera las satisfacciones que han producido la rendición de San Sebastián. Alboko kalteak. Gernikako suntziketa suertatu zenean eta nazioartean naziek bombardeatu zutela Gernika zabaldu zenean, zera esan zuen bombardeketa ikertzeko Valladolideko unibertsitateak sortutako taldea. Pensar que la guerra iba a detenerse por razones sentimentales solo podía caber en la mente de los dirigentes vascos. Antzeko garaiko Espainiako irrati nazionalak. No queremos bombardear la población civil. Sufrimos del dolor que causamos a los españoles, pero hay deberes más elementales que nuestras inclinaciones sentimentales. Alboko kalteak. Wellington ziona, los males parciales que han ocurrido no pueden hacernos disminuir las satisfacciones que ha proporcionado la rendición de la plaza de San Sebastián. Horregatik baztertuak izan dira testigantzek. Ahaztuak. Igaz, aipatutako Carlos Relobak idatzi zuen gure iturrietaz, rumores y testimonios indirectos. La prueba de mayor peso del libro de Gaña es el testimonio de 79 donostiarras, hipótesis de difícil probatura y vanos intentos de hacer historia hipotética. Horregatik lehen aipatutako bi sektore horiek baztertu eta baztertzen dituzte testigantzak. Parametro militarretan murgiltzen direlako sektore horiek, beraz, haren paradigmoian pedigri gutxiko testigantzak direlako. Guretzako ordea lehen mailako lekukotasunak dira, jende arruntena, gerra edota gerraren ondoriok pairatu zutenak. Lezakatik, Bilbotik edo Madeletik sarraskia zuzendu eta agindu zutenak borreroak izan ziren. Eta Donostiako bizilagunak, biktimak. Eta espalditik mugan non daudek jakin badakigu. Hori lekukotasuna eta hirugarren atala formato
martziano hontan, edo arraro hontan, hirugarren atala izango litzake. Hasieran aipatu dudan bezala, idatzi labur batekin bukatu nahi dut hitzaldia. Askotan nire buruari galdetu diot zergatik tematu gai honekin, zergatik sufritu aspaldiko kontuak badira. Eta nire buruari erantzuteko lerro hauek idatzi ditut, gaztelaniaz, erderaz. Hoy, más de 2 siglos después, recordamos a nuestras vecinas y vecinos, anónimos y desconocidos, con emoción. Con la emoción que nos traslada a sentirnos a solo unos metros de donde vivieron y sufrieron aquella tragedia. De escuchar y transmitir el eco de estas palabras con la misma intensidad que ellos oyeron temerosos el rumor de los cañones. De revivir en nuestra memoria la angustia de su futuro inmediato, el aullido de la guerra, la destrucción. Ha pasado mucho tiempo desde aquel 1813, han cruzado más guerras nuestra ciudad, hemos revivido las tragedias. 8 generaciones desde entonces, algunas más agraciadas que otras. Aquí estamos, sin embargo, recobrando su presencia, notificando la existencia, incorporándola al presente. ¿Por qué ese salitre del mar Cantábrico que nos enfunda el semblante, esas gaviotas que revolotean a la llegada de los barcos al puerto, ese perfil que nos cobija desde el castillo de Urgul, esa brisa que ingresa mañanera desde la Zurriola, ese pasillo más o menos azulado por el que desfila el Urumea, es el de siempre, el de entonces y el de ahora? Porque esas zozobras, a veces inútiles, esas alegrías festivas, esas ilusiones radiantes, grandes y pequeñas, esos amores de juventud y de vejez, esas cuadrillas que nos revelan el inmenso valor de la amistad, esas noches de invierno eternas o las recientes estivales más breves, esa esencia del sudor en el trabajo, casi siempre mal pagado, es la de siempre, la de entonces y la de ahora. Ha pasado mucho tiempo desde aquel 1813, pero sentimos que cuando llegan los aniversarios, como el de ahora, cuando prendemos las velas de la memoria, como lo haremos el día 31, cuando entonamos las voces de nuestros coros, el tiempo se esfuma y la edad se desvanece, impregnando los rincones más diversos de nuestra ciudad. Hay una sombra alargada de recuerdos pegada a nuestro caminar. No queremos ser rehenes del pasado, del blanco y negro. La vida continúa en aventuras que construimos día a día, en una lucha permanente y siempre inacabada por construir esa sociedad que nos haga libres, libres con mayúsculas. Pero no podemos negar que somos hijas e hijos de ese pasado, de ese espacio húmedo, arenoso, rodeado de lomas y montes que nos embarcan hacia un país en el que nacimos o llegamos orgullosos. Un espacio agresivamente nuestro, humano, coloreado con la piel de la dignidad y el murmullo de los nuestros. Es cierto que no conocimos las fisuras de vuestros labios, ni los botones de vuestros chalecos, ni los pliegues de vuestras enaguas. Apenas atisbamos a garabatear vuestros nombres, por cierto ya inusuales: Evaristo, Sanguera, Bartín, María Antonia, Mateo, Donato, Joaquina, Eugenia, Juliana. Nombres, hombres y mujeres. No conocimos tampoco aquellos huecos que dejó la metralla, el tifus, el hambre, el fuego devastador. Pero hemos reconocido el curso de vuestro viaje, un surco imborrable. Y cuando aprendimos a leer se nos grabó aquello que escribió el notable pregonero de Donostiarra, José Vicente Echegaray, hace ya 200 años. Que el mundo sepa lo que nos ha sucedido. Y fieles a sus palabras, aquí estamos, muchos años después, apenas un instante en ese recodo caprichoso que han construido el mar y la tierra y que llamamos Donostia, un año más en vuestra memoria. Mesteriques. Zer egin du errealak?
Bate. Prorroga. Takit. Gasteizko batailan berreun urteak dira, eta txarla bat egon ginen, neska Gasteiztarra, eta bueno. Eta ni, hitz egiten zuen tipuari, zantzun gutxini niru aldi zen, zeska Castaños generala, berak etzun ezer ikusi Madrid, zagoen, eta ez da gize, jode. Eta ni galditu nien. Bueno, a ber, baina, Castaños generala ez bazten izan, zeinik emantzun agindua, ze soldado berkabuz ez duten ez egingo. Baina Castaños generala, hor ingles generalak agintzen zuten, eta bere guztatu egin. Eta hiru bat izan, insistu bat izan dion, baina, bueno, nori izan zen? Eta zidan, esan, orduan ez dut ulertzen, zergatik lotxatzen dira, ez dut ulertzen, zergatik negazio hori, ez? Osea, ez dut zenturik ikusten, Castaños generala izan bazen, general Castaños edo hori izan zen. Bai, niri Castaños izatea edo Wellington izatea edo alabak izatea edo beste batzuk izatea. Nik Castañosen aurka ez negate ezer alde ez da kontra, bueno, borreroa zan noski baietz. Baina nik usten dut historia idatzi egin dela hildo batetik, historia ofiziala, beraz, Castaños egun Donostiako, markatu Espainiako gizon handien panteioan edo lurperatuta dago, Andaluziatik eraman zuten gorpua orain dela Frankoren garaian, orain dela urte asko. Wellingtonena, biztan da, 19. mendeko Britaniar haundienetariko, haundienaz bada, beraz hori ikutzea edo astintzea, ez dakit astintzen dudana, ez bakarrik idatzia baizik eta potere erlazioak eta bar. Ikusten dut horregatik, lehen aipatu dudan bezala, herri ekimen batek lotxak azalaratu egin ditula, ez. Besterik ez dago, nik ere ez dut ulertzen. Zergatik egin duten horrelako defensa lehen aipatu duen bezala, numantinoa, ez. Ez dut ulertzen. Azken finean, militarrak dira generalak eta generalak edo militarrek, goi mailako militarrek hiltzeko aginduak ematen dituzte. Beraien kodetan dago, beraz errezena izango litzake onartzea, baina ematen duenez, Disneylandian bizi gara. Gaur, berriaren kontrazalean elkarrizketa bat egiten dizut eta nahi atentzio ditu dit. Bukaeran esaten dezula, beti saldu digute berreraikuntza Donostia sueman ziotela eta berreraikuntza. Eta emoten du, bigarren munean hasi zirela barriroa, zehar seiren etxea berreraikitzen eta gaur bukaeran esaten dezu, benetako berreraikuntza hasi zala aresia bota zituztenean 60 urte berandu. Berreraikuntzari buruz, esantzak ez zerbait? Bueno, berraikuntza, egia da berraikuntza zizela bigarren karlistaek atarian, eta karlistaetan hain zuzen ere, bigarren karlistadan berehala arreziak sortu zituzten berriz, aurreko arreziak bota zituztelako. Oztopo ugari, zuek egindako bideo horretan azaltzen da, Espainiako gobernuak ez zitulako baimenik ematen, eta nik usten dut garai horretako argazkia izango litzake desegindako hiri batena, nola nahi harriak, etxeak, botatak eta bar, eta horrekin batera espekulazioa ez. Gaur egungo ez dute aipatuko klase borroka egon zenik, baina klase borroka egon zen. Txiroak eta aberatsak, pobreak eta aberatzak, betiko kontuak batzuk aberaztu egin ziren, hain zuzen ere, berraikuntzarekin, lehenengo egunetik,
alokatu zituztelako, Britaniaiko armadakoi alokatu edo erosi zituztelako dendak eta bar, eta gero alokatu egin zituztelako, Donostiako pixu eta dendaren prezioa biderkatu egin zan, eta bar. Sadari entzunion orain dela urte pare bat edo, Donostiako gaur egungo metro karratuaren prezioa, dakizuten ez, Europako altuena, edo altuenetarikoa, garai horretan Donostiako zuntxiketarekin hasi zela, ez populazio sektore batek ekonomiaren buruak tiraka egin zuenez, eraikuntza arrakasta izan zuen, arrakasta ekonomikoa batzuentzako ez. Beraz, arazo asko eta hortikan sortu egin ziren gaur egun Donostiako industriak izan daitezkenak, tartean Birmingham eta ezagutzen ditugun izen horietako batzuk ez. Historia ez da inoiz berdina, baina historia biztan da errepikatzen dela. Ze interes eukaten inglesek eta espainolek Donostia bezalako hiri bat eta bertako herritarrak hiltzeko eta behin okupatuta segaiti suntxitu kapital guzti hori. Bertako langileak, bertako etxeak eta gorrotoa sortu bertako jenengan. Nik esango nuke, hipotesiak dira, baina nik esango nuke mendeku bat izan zala. Hiru motako mendeku nik usten dut setioa oso bortzitza izan zala, eta orduan setioaren ondorietako bat izan zitekela, beste tokitan gertatu zen bezala ez. Bi hilabeteko setioaren ondoren, bi aldetikan hildako asko, beraz, hiria berreskuratu baina bere ganatu, aliatuek bere ganatu zutenean, mendekoa. Hori izan daiteke bat, bigarren bat izan daiteke mendekoa, baina beste motako mendekoa, mendeku politikoa, eta horra aipatuko nukenik urrengo urtetan, komunikabidetan edo egunkarietan, hobeto esan da, zabaldu zana ez, frantsesatua zala Donostia, eta Frantziaren alde egin zuela ez. Hori azaltzen da Godoi idatzitako memorioetan, azaltzen da Espainiako Akademiak 1887 edo 87 idatzi luze batean, sarean aurki daiteken idatze batean. Donostia frantsesen alde egin zuela ez bakarrik Napoleonen okupazioaren garaian, baizik eta horreko konbentzioaren gerraren garaian, beraz mendekoa. Eta hirugarren bat izan daiteke, beste mendeku politikoa, beste motakoa, ez? Garai horretan foruak Donostia herri liberala edo hiri liberala esaten edo zioten bezala zen, baina hor tartean zaku berean sartzen zituzten Gipuzkoar eta Euskaldun guztiak ikusi dugun bezala, forren edo besten idatzitan, ez? Eta ezbaian zegoen foruen gaia. Bi edo hilabete eta erdi lehenago esate baterako, Soraluzek zioen bezala, Castaños generala Debako batzar nagusietan zaldi sartu zen, Donostian ere sartu bezain pronto horeretan gertatu zen bezala Espainiako konstituzioa onartzeko aleginak eta dagoeneko onartu egin zuten, beraz nolabaiteko uniformidadearen mapa zabaldu nahi zuten beste batzuk ez. Horiek izan daitezke egon zitezken hiru erantzun. Hala ere, zergatik hain bortitza, ez? Zergatik hain bortitza beste tokietan gertatu bezen bezala. Izan zen zuntxiketa. Beraz, mendeku oso gogoratu beharko dugu ere, garai horretan urte
urte batzuk lehenago, edo mende bat lehenago, Donostia izan zala hiri ekonomikoki oso hiri potentea. Gipuzkoako Karakasiko konpainia sortuta, merkataritza aberatzak, diru asko mugitzen zala, eta hortan ere zeloak, mendekuak egon zitezkela, eta bar. Zigur aski tartean beti daudelako irakurketa ekonomikoak egon daitezke eta baita ere politikoak. Pixkat aipatu bezun zegilutzetan igual pixkat nire behir ari dote zinan, ez dakit. Wikipediaren arira. Bai, eta nik ezagutzen dut ingelesezko Wikipedia, horra aritzera izelako. Ingelesezko. Bertako artikulu hori ere ezagutzen dut. The Siege of San Sebastian edo Donostiako setioa. De hecho, artikulu horren zati bat nirea da. Zati bat. Hori ja eginda zegoen, militarizatua zegoen erabat artikulu hori. Nik jarri nion bigarren partea. Eta nik nolako problematikak aurkitu ditudan hor. De hecho, artikulu hori dago, gero sartu da jende gehiago, eta horarkitzen dana da, pixkat aipatu dezuna, nola bertsio militarista edo orain arte egon dana, eta tartean Wellington generalaren itzala. Wellington generalaren itzala izugarria da, Inglaterran, oso handia. Orduan hori ezin da ikutzea oso zaila da. Eta gero bibliografia bere aldekoa ere oso luzea da. Badago jendea hor, ibiltzen dana editoreak militar gaietan asko dakitena. Historia militarra lantzen duten. Eta horiek lan dute betere artikulu hori. Gero ni erantzi nituenean, bigarren zatia erantzi nuenean alegia The Destruction and Ransacking of San Sebastian. Hor, etorri ziren, beste editore bat edo bi, eta txaiatu ziren dena borratzen. Dena kentzen, eta azkenean hor iritxean kompromisoa ez da niri gustatzen zaidana. Baina horretako behar da pertsona bat horretan ari dana, eta pagatuta beharko lukeena. Wikipedian ustez ez dago ezer pagatuta. Baina horretako denbora behar da, eta norberaren denbora da. Baina jende honek bibliografia asko manejatzen dut, eta dago espezializatua tema horretan. Gai militarretan. Orduan, hor hartzen dana, kasu horretan, 1813ko The Siege of San Sebastian edo artikulu horretan arkitzen da hori da. Piskat kontradizio horiek, eta nola saiatu izan diren bigarren parte horretan alegia nola suntxitu izan Donostiako hiria, jarri zuten baita ere kuadro famatu bat badago The Forlorn Hope edo, eta pixka zirikatu nahiaz edo norbaitek jarri zuen The Forlorn Hope edo nola soldaduak beraien etxipenaz eta nola juten dira eta setiatu itxe dute eta gaixoek zera izki pasatzuten da hori, eta jarraitu dute justo gainera, gero hori aldatu nintzen da beste toki batera erabantzen. Baina, ni ikusten dudana horre zailtasuna dira, horlako zailtasunak, ez? Nola historiografia inglesak ze garrantzi edo ze potentzia daukan alde horretatik, alde militarista reflejatzearen aldetik, eta gero hori ikusten da baitxere, horlako Wikipediako artikuluetan, eta hor lan handia norbait, hongo galitzor, eskertuko litzateke norbait, lan eitxeko ingelesez pixka dakiena, zer txukun jarrizkeo, gero nahiz eta oso txukuna ez izan, nik neonek, beste bat etorriko litzateke seguro eta jarriko luke hori, ezta? Pixkate hori argitzearen, pixkate gaiari lotuta. Wellington erabat ados nago oso izan da garekin, Wellington gainera Inglaterran eta Wikipedia da zuzen ere, sarrera askotan imperialismoaren harira Wellington Indian egin zituen astakeriak ez dituzte aipatu ere. Nik aipatzen nuena zen Castaño sarrera, ez inglesez laburra da, gaztelaniaz ere oso laburra da, Castaño sarrera, baina euskeraz oso luzea da. Aipatzen da esate baterako, zera Donostia zutan antolatutako hitzaldiak,
Mendizabal psikiatraren egindako lehenengo hitzaldiak, eta bar aipatzen da nik idatzitako liburu bat, aurre emateko, eta esan nahi dut, ez dakit nik olako sarrera batean gaztelaniaz edo inglesez baina luzeago egin euskeraz, zergatik, hor tematu direlako, norbaiten defentsan, eta bar. Eta gero bai, Wikipediari buruz denok ditugun zalantzak hor azaltzen dira, San Sebastian hitza esate baterako Wikipedian nonbaiten jartzen du gaztelaniazko versioan, y en el año 1200 San Sebastián dejó, ez dakit zehatz mehatz nola den, baina ideia horrela da, San Sebastián se sumó a Castilla y dejó de pertenecer al Reino de Navarra, y la elección de San Sebastián fue la más acertada posible porque Castilla era una potencia pujante económicamente y Navarra era un pequeño reino que iba a desaparecer. David, nik uste dut ingelesezko Wikipedia hobea da. De hecho, akusazio oso gatzak daude ingelesezko Wikipediaren kontra. Eta tartean Mariano Rajoyrenak ere, Cameronek intervenitu ezote beharko lukeen, entzun nuena. Orduan, bueno, me doy por aludido, zaten duen bezala. Ez, nik Wikipedia erabiltzen dudanean, denok erabiltzen dugu Wikipedia azkarra dalako gainera, bereziki datak eta erabiltzeko inglesezko bertsioa erabiltzen dugu. Bueno, eskerrik asko izandako jarraiengatik eta ez dakit akaso datorren